ebatzi dugu hainbet zailtasun direzela medio, hau izango dela azken edizio, pena handiz, asko ikisite ibilbidean eta oso pozik parte batetik bidean, kaminoan topo guzen jente, talde, alkarte, bizilagun, ez ezagunak bebai bidean topetea gaitik, maiatzako 24ko 2025ko maiatzako 24a, izango da Oroskorrok jaialdiaren azken edizioa horregaitik. Bueno, azken edizioa iziteak ez da gure esan zeozer flojoa antolatu dugunik. Maiatzak 24ko egun osoko egitarau bate prestatu dugu, zapatu osoa barroka zingueratuta pasetako, eta goizean aukingo dugu Swamp String Band taldea plazan, apurtzuet girotuteko igurdi, ez? Non barra eta mertzana egongo dan bebai goizean goizetik. Eta gero, jaialdian edo oinarte bebai ezetudan karpa handi horretan, aukingo doguz Bark, Nevada, Moonshine Wagon, Arenesei, talde sorpresa bat, oindokarren ezin dugune kontau beha, izango dana oso handie eta oso sorpresa ona, beraz, segidu gure sareak. Eta festa akabetako, edo after party bet prestatu dugu bai, DJ LA Womanegaz, gorputzek aguantetan dagoen arte, rockartean jantzan iteko. Eta indogune izin de aurten sarrera bat prestatu, edo sarrera bidez funtzionoko da aurten edizioak, 15 euro balioko dauz sarrerak, eta Baskaria egongo da bebai maiatzak 24 honetan. Baskarire joan aliziteko 10 euro dire Baskaria, eta sarrerak gaurko aurkezpenean egon dire salgai, eta Itzina tabernan zein online dauz. Eta bai Baskarikoak eta bai jaialdikoak. Bi sarrare diferente dire, beraz, ez aiztu, erosi zuen sarrerak, eta, erdu eta animo etorten. Azkenengoa izango dela, oso handie.